2020ko martxoaren 13an, Areneko kiroldegiak Bermeon bere ateak itxi zituen, pandemia behin instalatuta udalerriak une latzak bizi izan zituen eta jasandako osasun egoerari egokitzeko kirol patronatuak unean uneko erabakiak hartu behar izan zituen. Horrela, kiroldegiko ordutegiak eta edukirak besteak beste murrizketak jasan zituzten eta horrek erabiltzaileengan zuzeneko eragina izan zuen. Horren aritik, kirol patronatuak erabiltzaileen gogobetetze maila ezagutzeko inkesta burutu du lurreko zein uretako erabiltzaileen iritziak eta aldi berean iradokizunak jasotze aldera. Besteak beste, garbitasunaz, segurtasunaz, bulego virtualaz, kirolguneetan hartutako neurriez, seinaleztapen sistemaz eta pandemia eta jarduera fisikoaren arteko erlazioari buruz galdetu zaie erabiltzaileei. Eta egin duten balorazio orokorra azpimarragarri ona izan da. Inkestan 204 galdeketa burutu dira. Lurreko erabiltzaile, uretako erabiltzaile eta gune biak erabiltzen dituztenetan banatuta. Adin eta genero desberdinetako galdekatuek pandemia garaian jardura fisiko egitearen garrantzia eta instalazioen garbitasuna nabarmendu dute orokorrean. Horrez gain, begi honez ere baloratu dituzte kirolgunetan hartutako neurriak, erabilitako seinaleztapen sistema, sarrera irteera kontrola, izena emateko modua, erreserbak egiteko batez ere eta bulego virtualaren erabilera. Erabiltzaile gaztenen gogobetetze maila izan da altuena uretako instalazioei dagokionez. 16 urtetik berakoak eta 60 urtetik gorako erabiltzaileak baloratu dituzte hobekien lurreko instalazioak. 16 eta 59 urte bitarteko erabiltzaileek bi guneak balioetsi dituzte modu egokian, bataz bestekoaren gainetik beti ere. Ondorio gisa, kiroldegiko erabiltzaileek nahikotzat jo dute eta pozik gelditu dira patronatuak pandemia garaian hartu dituen erabakiekin.